Eta hogi ebaitea eta mantelazpian gordetea toriten zen duen? Kuskurre, gorde. Hogi kuskurre, ez da? Urterako. Da, aurruk urteko hartu. Beratut, batzuik, sopak egin jaten batzutan, da urdintu barik gero zer janik izan doztien, beratut txakurri baina, jangoiko izan dezako, basako pitxertxo baten ardo zen, eta sartzen zana kuskurra. Eta jangoiko esaten jakon, kuskurro horreri? Aibarik atza gordea, goiko, armarizuko, kajoi magina botetik bona, esaten dituzte, baina dinobezkin non jaten haintxe. Konborako Kajoi. Eta hori gordeiten zen duen, eta gero, edo noperak jan, danon artean jaten zen duen? Urrun urtera arte. Bai, urren urtean. Urren urtean, en general, aikik eta, ardago, gu gazteo eskondu, ardago pitxar bat erabotan da, hasi da. Hane, nizite. Beratze zan, zantziko. Bai.